Bueno, gaur bizikletan ibili ordez, gimnasia ariketa batzuk egingo ditugu. Horretarako, bueno, terrek isa erabiliko dut, eta alfombra bat, eta gero pesa batzuk, sentadilla batzuk egiteko. Venga, bazen. Egingo ditugun ariketa batzuk, hanketako muskulaturaz gantzeko izango dira, eta indarra pizka bat irabazteko, eta beste batzuk, kore ariketak, abdominalak eta lumbarrak eta guzti hori indartsu mantentzeko ere bai. Oso garrantzitsua direla bizikletan. Venga!